Drive dokumento bat txertatzeko, hemen insertar Drive. Nire unitatetik dokumento bat hartuko dut, adibidez, txantilloia. Hau, dokumento hau, aukeratu eta hemen behan insertar. Ikusten duzuenez, dokumentoa txertatzen dugunean horrela, geratzen da pantaila osoa hartuta. Ikusteko zelan geratzen den nire sitea, hemen vista previa botoian emango dut. Orain, ikusten ari naiz dokumentoa zelan ikusten den. Vista previatik edo aurrebistaraketatik ateratzeko, hemen isa botoian emango dut. Dokumento asko sartu nahi baditut orrialde berdinean, ni gomendatzen dizuet formato hau hartzea. Horretarako, hemendik txikitu ahal izango ditut dokumentoak. Horrela txiki utzi arte. Aurkezpen bat zertatzeko gauza bera ingo dut. Insertar Drive eta aurkezpena hartuko dut. Probatu alduzu ere beste motatako fitxategiekin. Hau ere, txikitu, mugitu ahal izango dut. Horrez gain, aurkezpen bat denez, beste aukera batzuk izango ditut. Adibidez, ezarpenetan sartzen banaiz, hemen, aukera daukat inicio automatiko emateko eta reproduzioen en bukle. Baita segunduak ezartzeko. Hau interesgarria izan daiteke, argazkien aurkezpenak jartzeko eta automatikoki joango dira pasatzen. Lan hau egiteko, egia da, sitean tresna berri bat argitaratu dela, karrusel de imágenes. Eta hemendik irudiak hartu ahal ditugu. Zuek erabaki, zuentzat zein den modu politena, edo erosoena. Drivetik ere sartu ahal ditugu karpeta oso bat. Hau interesgarria da dokumentazioa igotzeko. Dokumentoak banan-banan ez txertatzeko batzuetan hoberena da karpeta baten bidez. Adibidez, programaziones karpeta osoa txertatuko dut. Ikusten duzuenez, hemen, karpetarren barnean dauden dokumento guztiak ikusi ahal izango ditugu. Gauza bera, mugitu ahal dugu nahi dugun tokira eta tamaina ere aldatu. Jakin behar duzue, karpeten fitxategiak horrela agertzen dira zerrenda modun, baina aukera daukagu vista de kuadrikula ipintzeko. Kasu honetan, ikusi ahal izango dugu gure dokumentuaren aurrebistaraketa txiki bat. Hauek daude zuriz, baina zerbait idatzita badago ikusiko da irudi txiki bezala. Orain, guztia ezabatzeko aukera desberdina ditut. Dokumentuak banan-banan ezabatuz, hemen paperontzira emanda, edo atal osoak ezabatuz. Eta horretarako, hemen atalaren ezkerraldean paperontzira emango dut.